neskan lantzea oso garrantzitsua da. Aurrekin, umeekin, jolasak eta ipuinak gizartaratzen gaituzte, jolasen eta ipuinen garrantzia, bai, askotan pentsatzen dugu berdintasuna landu behar dugula nerabezaroan, txiki-txikietatik landu behar dugu. Barneratzeko eta berdintasunean jolastu, berdintasunean bizi dalako, tresna importanteena da, eta hainbat material dago honen inguruan. Zentzaren garrantzia bultzatu, sexismoa eta jaia, nik uste dut hori batez ere nerabezaroan landu behar dugula, berdintasunerako parentesi moduan ikusten dutelako, hizkuntza ex-sexistaren garrantzia, estereotipoak apurtu, etc. Aniztasuna aberastasun moduan ikusi. Hedabideetan, publizitatean, pelikuletan, bideojokoetan agertzen diren mezu sexistak aztertu, gorputz ereduak nola bizitzen ikusten eta sentitzen dituzten euren gorputzak, zergatik. Beste.